Aucha.info. Gaur bildu gara Iruñerriko ikastetxe ezberdinak, gehienbat lantzeko lau ildo izango direla LOMCE, feminismoa hezkuntza eredu alternatiboak, eta sortu berri den arte mugimenduko ikasleak sortutako batzarrak eta bar azalduko dituzte, eta gehienbat egun hau antolatu dugu Katalunian, CPS-ek greba deialdia egin dutelako, guk elkartasuna adierazteko, eta bide bat baita ere LOMCE enposatu berri diguten erreformari uko egiteko eta gure desadostasuna adierazteko eta planto egiteko prest baita ere gaudela adierazteko.